irakasleek performance bat prestatu dute. Eta, bueno, esan digute moduan, antza, performance honen gaia, musuak eta erromantzea izango da. Así que, era zer duguten gure irakasleak prestatuta, así que, aurrera irakasleak! Musuak, gozoak, espero gabekoak, laburrak, mingainarekin, konpromisozkoak, lizunak, benetakoak, amaigabeak, umelak, paperean hiltzatutakoak. 3, Espainekin. 2, bat alde banatan. Gaziak, bakarrak, pozoitzuak, lapurtutakoak, maite zaitut diotenak, sudurrarekin, askura egiten dutenak, lehenengoa. Nahi duzu? Benga, zorretik ez, erakoak. Kaixo diotenak, bihotzetik irtendakoak, inozoak, haurtzaroan emandakoak, autobusa hartu aurrekoak, haize ufada bidezkoak, jan nazazu diotenak, karminez margotutakoak, trenaren lehiotik bestaldera bidalitakoak, aldarriz beterikoak, institutuko azkenak, bihotzera jositakoak, zuentzat bana gure partez. Musu bat.
Gabon.